Gauz, gela posible bat ikusten, bueno, hau da gure gela, eta erakutsiko zu eta purtxo bat zelan dauen antolatuta. Bueno, hemendik sartzen gara. Hemen daukie euren apalete gisa eta ikusten duzuen moduan gauzekin. Mai txikitsuak eta zila txikitsuak, hori zuepe badauko zuen. Baina, area desberdinak dauz, bai? Hau da, bida praktika esaten da hori. Ikusten duzuen moduan, gauza txikisekin egin da. Baina, erosten dianak supermerkauan, Mostu palua eta listo. Bai? Kristalesko basuak. Ura. Pitxerrak. Dana, alba da hiru altuletan. Lentejak. Txaurrak eta trasbaseak itxeko. Jeringakin. Bai, material hartuta eramateko. Maietara. Hemen irakurketa txokoa, liburuekin. Hemen gure mateko txokoa, gauza batzuekin. Kaja de usos, bai, alo kasero, hemen zenbakiak eta paletxuak. Engantzatzeko, bai, honek bebai, zenbakiak eta kantitatearekin lotzeko, hemen guk perlak deko guz, badakizu hemen txintxilika ipintzeko, bai, eta hemen, baita, hemen erlojuak, erloju desberdinak, gure erlojua. Jeserlekoak, liburuak. Letren txokoa. Larrosa, hemen alfombria dago, lurrien egoteko, patxeran. Eraikuntza txokola esan leke gudala hau, pieza desberdinekin, gure alfombrak, materiala hortik ez eskapetako, bai? Aurrez aurrekoan hitz egingo dugu horri buruz. Jola simbolikoa eta egiteko baita ben. Bakoitza hemen, ere kasean, eta hola mate lantzen dugu baita ere, zailkapenak egiten ditugulako, koloreka zailkatuta dauz. Bai? Eta honen formaka eta koloreka, biak. Egurrak, atzen honetan bestaldean dekogu koltsoneta dela, edo zikin matrizidade dela. Eta, bueno, gauzatxo bat astuiata, gure izkiena. Ikasteko zelan idazten dian. Itzak. Ikusten duzuen moduan, lau material, dekoguz, baina oso ondo pentsatuta zertarako.